Musuak aizue, ze ematea gustatzen zaigu, jasotzea gehiago, segun eta nork ematen dizun, baina, kontua da Oxfordeko unibertsitatean ikerketa bat egin dutela. Eta ikerketa horretatik atera dute, edo konturatu dira, bikotekidea hautatzeko garaian musuek garrantzia dutela. 900 pertsona baino gehiagori egin diete galdeketa bat, eta erantzunen arabera 3 teoria atera dituzte. Teorietako batek esaten du, musuaren arabera, nolabait ere baloratzen dugula bikoteak izango lukeen genetika, hau da, ondorengoak sortzeko garaian, persona hori nolakoa izango den, bai esaten dutela musu horiek. Bigarren teoriak dio, musuak sexurako grina pizten digula, kitzikapena sortzen duela, eta hirugarren teoriak dio, musuek harreman bat mantentzeko garaian, harreman horren iraupenean eragina dutela. Eta ondorioak, teoria horiez aparte, ondorioak ere atera dituzte. Lehenengo ondorioak dio, emakumezkoak selektiboagoak garela musuen arabera bikoteak aukeratzen gizonezkoak baino, eta bigarren ondorioak dio, galdeketa horretan parte hartu duten pertsonen gehiengoak musuari garrantzia handiagoa ematen diola, gero datozen sexu harremanei baino. Eta guri Oxfordeko ikerketak aitzakia eman digu musuen inguruko azterketa bat egiteko erredakzioan. Ze musuak ezberdinak izan daitezke, kasuaren edo egoeraren arabera. Esate baterako, badauzkagu agurtzeko musuak, persona bat aurkezten dizutenean edo aspaldian ikusi gabeko lagun bat topatzen duzunean, guk gure kasuan 2 musu ematen ditugu. Frantzian 3 ematen omen dituzte, hori ere kulturala delako. Beraz, hor daude, batetik agurtzeko musuak. Bestetik, badauzkagu guk senide musua deitu diogun horri. Hori da badakizue familiatan eta familia bazkarietan eta elkartzen gara hor aurrak dira gehien sufritzen dutena senide musuak, eta hor hasten dira osaba izebak musukatzen, eta zer modu zaude, eta beste, beti badagor izebaren bat musua ematerakoan alako ziztada egiten dizuna, eta hori ere aguantatu behar izaten da. Tira, senide musuak ere badaude. Beste bat, kulturala dela esan dugu, adibidez, eskimaldarren musua, hor sugurrarekin ematen duten hori, nunbait, Espainiak izoztuta izaten dituzte eskimalek, bizi diren tokia dela eta hortaz, sugurrarekin ematen dute musu. Guk ezakigu, negu partean Gasteizen edo adibidez, horrela ematen ote duten. Eta beste musu bat ere otu zaigu. Pikoa esan diogu guk. Hor, badakizu gola, Espainekin elkartuta ematen den hori. Hau, konfiantza handia dagoenean ematen dela uste dugu guk, eta deneri ere etzaile gustatzen hori. Lagunarekin topatu, eta 2 musu ohiko eman beharrean, pikoa. Espainetik Espainera ematerakoa. Horri deitu diogu guk, pikoaren musua. Eta nik tertuliak idei musuei buruz galdetu nahi diet. Ez dakizuekola musu sailkapenik baduzuen, musuak emateko ohiturarik baduzuen. Musuen kontuan, niretzat, zelako garrantzia duen kulturen gaiak, ezta? Niri gertatu izan zait, adibidez, egon ingeles batekin, eta ingeles hori aurkeztu, ni joan 2 musu emotera, eta igerri nola bera sentitzen zen pixkat erasotuta moduan, zean ez da ohikoa persona bat aurkezten dizutenean elkarri musu emotia. Ingalaterran ez da ohikoa hori? Ez da ohikoa. Orduan, pixkat garrantzizkoa da ezagutzea tokian tokiko kulturak eta ohiturak, musuei dagokionez behintzat, ze bestela hankasar dezakezu. Bai, garrantzitsua izaten da bai.